Saskako biltzar nagusian erabaki da lur baten erostea Ziburuko ikastolaren alde. Guk nahi genuen herrikoetxeak ikastolaren ardura hartzea, zerbitzu publiko bat eskaintzen dugu, beraz normali iruditzen zitzaigun herrikoetxeak bere gain hartzea edo lurra edo zerbait, baina ez dugu lortu. Beraz egia da momentu honetan pasatzen zela edo bagoaz pribatura edo ikastola isten da, eta uste du garrantzitsua zela ikastola irekirik mantentzea. Badakigu beraz, heldu den irailean lortzen alko dugula ikastola hori irekirik atxikitzea, hori baita guretako importantena, da ikastola bat lortu ginuen irekitzea olako egi handi batean, Ziburu iparalderako 5.000 biztanleko egi bat da, baina iparaldean egi aski handia da, eta nahi genuen lortu ikastola bat ireki hor. Lortu dugu, eta bain lortu behar duguna da atxikitzea. Uste dut benetan egoera berezi batean garela, eta honetara iritsi baldin bagira da puluren gaitik, Dubarbi Andereren gaitik zen da, zoritxarrez bai, badira bi pulu bezala, dira pulu eta Dubarbi Anderea. Beraz, uste dut Ziburuko egoera zinez berezia dela eta ezin dela konparatu beste herrietan bizi direnekin, naiz eta beste herrietan zailtasunak izan eta beste ikastoletan ere ez egoera erresa bizi. Ez dira gauzak alderantziz ikusi behar, legeak ukatzen du publikoan emaitea, beraz, lorpena da, lortzen dugun aldi oro, baina hori anzten dugu nonbait bozkariatzea edo pestatzea, eta ondorioz uste dugu galtzen dugula gauza normala, legala egiten dugularik. Ni pixkat ahitzen iz hola ikus dezagun, baina horrek erakusten du ere, gauza hainitz lortu ditugula. Gaur egun eren bat ikastolak dira pribatu egemuan, horrek nahi du, bertze bi erenak publiko lortu ditugula legez kanpo. Ziburuko presioak horiek dira, beraz nahi badugu ikastola bat Ziburun, Ziburuko presioen realitatera konfrontatu behar gira. Egia da, asko zerresagoa dela erostea barnekaldean, presioak ez dira berdinak. Baina dagoena da, beraz ez badugu nahi ikastola istea, hortik pasatu behar gira. Baina egia da, hori ere izan dela eztabaida, hainbeste diru gastatzea. Baina Paskalek erraiten zuen bezala, beste ikastola batzuek barnekaldean izanki ere, balio izan dute Ziburukoak baino gehiago. Aurtengo herri urratsen berezitasuna izango da Ziburuko proiektuari indar emanen dakora. Beraz, espero dugu aurten ere orain hartio jendeak erakutsi elkartasuna Ziburuko ikastolari herri urratsen ere erakutsiko dutela. Baianako antzokian izanen da bertso saio bat, duela 2 urte izan zen finala Barrakaldon, eta eietako 8 ginen dira horrat Baionat berriz lehiaketa hartzeko. Eta gero izanen da ere rugby partida bat Ordizian, Hernani eta Ordizian kontra partida bat iraganda eta errebantza izanen da beraz apililaren 23an. Erakutsi behar dugu, bai, gai girela eta nahi dugula puntiara ino eraman. Pribatura joan gira, berba galdu dugu borroka bat, baina gerla irabazteko da berez.